Bueno, gaur Lemoara etorri gera milaka gazteekin solasaldi batetara eta gaur bakarrik mezu bat helarazi nahi diogu Euskal Gaztediari, Euskal Herriko Gaztediari bi zentzutan. Lehenengoa, eskubide osoa dutela beste motatako jendarte batean bizitzeko, bere eskubideak babestuko duen jendarte batean bizitzeko, eta bigarrena, hori egiteko Euskal Herrepublika eraiki behar da, eta Euskal Herrepublika horre babestuko ditu gazten eskubideak. Eta azken finean, esan behar zaio, badela garaia, nola baitere mailan kolpe bat emateko, beraien eskubideak defendatzeko, eta lehenengo bote hori apilaren 28an izango da, eta ez dakagu dudarik Euskal Gaztedia, Euskal Herrepublika babestuko duela, eta antifaszismoaren aldeko apustua egingo duela inongo dudarik gabe.